Etxebizitza bizitza eskubide bada beste ezeren gainetik EH Bildunentzat. Eta hala jaso zen 2008an Eusko Lege Bitzarrean onartu zen etxebitza Bitza Legean. jotak kontra boskatu zuen lege hortan. Denbora honetan guztian, ez da etxebizitza politika publiko proaktiborik egin instituzioan partetik. Eta horren emaitza da, momentu honetan, EAeko herri gehienetan ez dagoela alkilerreko eskaintza nahikorik, eskaintza hori oso hurria dela, Prezioak neurriz kanpokoa direla eta ondorioz gaztek ezin dutela emantzipatu. Daukagu Europako emantzipazio tasa basuenetarikoa hori da gaur egoera, eta egoera honek eskatzen du etxebitza politika publiko proaktibo bat, merkatuaren baldintzak aldatuko dituena, eta etxebitza eskubidea eskubide subjetibo bezala egikagituko duena. Horretarako beharko ditu erraminta juridiko politiko guztiak, eta beraz gure konpromisoa da etxebitza politika publiko proaktibo baten aldekoa, eta da behar dugun buru jabetza guztia izatea gure eskutan etxebitza politika publikori egin ahal izateko.